taking it right away. Margotu egiten dugu. Lasaitu egiten gara. Instrumentuak probatzen ditugu. Dantza eta abestu egiten dugu. Oso ondo pasatzen dugu musika eskolan. Musika tailerrean egiten duguna da batez be erritmo jolasak eta abestiekin eta jolasak, dantza, abestu eta hori izaten da prozesua izaten da purra bidelagun etorkizuneko instrumentua eta musikarekin bidia jarraitzeko. Heldu, gazte, zein ume, musikarekiko harreman polit bat sortzea da gure helburu. Abesti asko ikasten dugula eta oso ondo pasatzen dugu. Itzen dugu barre asko batzutan lagunekin eta ikasten. Jotzen planta trabezera asko gustatzen jata. Niri gustatzen jata musika eta gustokoena biaz kantuak eta instrumentua. Eta solfeon gauza berriak ikasten ditut. Musika eskolan asko gauza ikasten dugu. Breathe with me inside of you. I'm in love with the possibility. Musikak laguntzen digu gure burua ezagutzen, emozioak kontrolatzen eta memoria lantzen ere, bai. Normalean oso ondo pasatzen dugu klasea, bai edo ez? Hau preparatzen lau eskutako abesti bat eta gero ni bakarkan bat. Ja da 5. urtea pianoan eta asko gustatzen zait pianoa. Wake yourself up, make yourself up, your face up. Nik aukeratu neban, talian jotzen da instrumentua dalako eta talian jotzea gustatzen jatalako. Alegintzen gazela, ikasleen gustoko abestixiakin, instrumento desberdinak erakustin, bai individualien eta bai taldeka bai alkarreaz disfrutateko eta musikiaz gozatzeko. I've got a new life to fill. And almost always be. 14 urtetik gainerako ikasleentzako talde txiki bat sortu dugu, helduentzat eta solfeoari beldurra daukan jendia pixkat kentzeko eta igual agian egun batian instrumentu berri bat ikasteko aukera sortzeko. And almost always being scared of this. I'll be almost always being. Ikasturtean zehar Olentzerokin hasten gara, Santa Cecilian igual bai, gero Olentzero, gero Santageda, eta guk hor parte hartzen dugu. My reptile brain holds on my fascination. So breathe with me inside of you. I'm in love with the possibilities. So breathe with me inside of you. I'm in love with the possibilities. Abesbatzako klasian gare eta musika eskolan egitura marruan abesbatzak garrantzi asko emoten dotzau, ze azken finean instrumentuakin batera eta musika hizkuntzarekin batera ahotsa garatzeko eta belarri musikala garatzeko ikasgai ezinbestekoa ikusten dugu. Orduan 7 urtetik 9 urtetara ikasleak abesbatzan daude 2 urtez, eta gero nahi da benak jarraitzu aldau, 3. urtea, 4. urtea, lantzen dugu ahots teknika eta lantzen dugu ahotsaren erabilera ona, bai abesterakoan eta bai hitz egiteruzkoan ere bai. Azken finean ahotsa da guk barruan daukagun instrumentu naturala, jaiotzatik daukaguna, eta beste instrumentuak bezala, kantatzea abestia importantia edate jako. Taking it right away. I've got a new life to live. You're taking it right away. Hezkuntza bereziko ikasliekin musikara aplikatuta eta gehien bat egiten dugu pianoa jo, kolorien bitartez eta beste era batera, baina
musikalidade guztia landuz, eta hori be, aukera dago. Right away, I find an exit that fits. I'm taking it right away. Jotzen dut klarinetia orain dela 3 urtetik. Oso ondo pasatzen dut. Eta jotzen saxofoia orain dela 3 urtetik. Lagun batek anima sostan hau jotzera, eta beran soinua oso politxa da. Gu saiatzen ga, klaseak individualak izan da, bakoitzak teknika hartzea instrumentuetan, ikastia joten, talde lana egitea, elkarrekin musika jotzea, instrumentu desberdinekin. My reptile brain holds on my fascination. Gainera urtero bezala, instrumentuen aukera zabala izango da. Klarinetea, saxofoia, biolina, gitarra, pianoa, akordeoia, trikitixa, txistua, trompeta, gaita, flauta, tromboia, bombardinoa, panderoa, gitarra elektrikoa, bajo elektrikoa eta perkusioa. Baita folka edo ganbara musika bezalako estiloak lantzeko talde instrumentalak ere egongo dira. Matrikula SOP-a irekita dago, beraz eman izena eta matrikulatu Soreluzeko musika eskolan. Taking it right away. I've got a new life to live. You're taking it right away. I've got a new life to fill. And almost always being scared. So taking it right away.